Uste dut klubak nahiko argi daukala bere bidea edo jorratu nahi duen bidea euskalgintzaren inguruan. Erronka bikoitza da, bata introspekzio bat eginda, gure kodigoak, gure kanalak langileen artean, kasu honetan nire kasuan adibidez Lezaman neska mutilekin hizkuntza ohiturak barruan dagoen euskararen presentzia normalizatu eta sustatzea, eta bestalde atletikek kanpora daukan irudian ere euskarari lotuago dagoen helburu hori. Abian proiektuak azken baten gure ambizioen antzerakoak edo izan ditzake, eta batez be maila enpresarial batetik begiratuta non euskararen presentziak ematen duen estela behar bada amestuko genukena bezain osasuntsua, eta euskal enpresen arteko euskal hiztun sare bat sortzea edo horren parte izatea, guretzako oso aukera interesgarria da, eta uste dut dagokiguna dela inguru honetan batez ere referente garen heinean.